Euskal Herriko Bertsolari Elkartearen batzarra Donostian. Bertsolaritzaren lehena eta oraina uztartuz, Bertsolariak batuz, Bertsolari Elkartearen batzarra Donostian. ekainaren 18an, Korpus egunez, Donostiako udaletxeko pleno aretoan. Izan zaitez zu ere Bertsolari Elkarteko partaidea. Zatoz Donostiara, ekainaren 18an. Bertsolari Elkarte honen osaketa moldatu nahirik ibili garen talde honen izenean, Donostiara udaletxeeko batzarra eta honetara etorri zareten guztioi beraz, eskerrik beroena. 158 boto izan dira guztira, baiezkoak 154, zurian 3 eta 1 balio gabe. Noski baiezkoak lehendakari hautagai bakarra zenez, Imanol Lazkanorentzat izan dira. Bertsolaritzaren etorkizuneko potzu edo osin beltzonetan zenbat guzti nahidan hainbat baitago. Beti guzia, bertsolaritzaren eta gure hizkuntzaren honegako. Horiek galdu ezkero, Euskal Herririk ez dagota. Geure indarra ager dezagun, eduki gabe gordia, denen artean bultza dezagun, bertsolaritzan gurdia. Duela 25 urte, ekin genion ibilbideari, areto honetantxe, geu gazte-gazte eta elkarte sortu berri bat eskuartean, Bertsolari Elkartea hasieran, bertsozale elkarte bilakatuko zena, azertu handiz, bertsozaleen protagonismoari esker, iritsi garelako gaur gauden honetaraino. Baino, bertsozale horiek ez bakarrik bertsozale elkartekoak, baizik eta esparru zabalekoak, herrietako festetan antolatzen, bertso eskolei tira egiten, eta guztion artean, esango nukenik, bertsolaritzaren gurdi hori, Lizason bertsoan agertzen den hori, dagoen lekura ekartzen asmatu dugula. Eta etorkizunean ere bide berari eutsi beharko geniokela. Oraindik bagerala baldada testigu. Itxeropen bat bezala zen, herrian pizten zikoan, pixkat herria haua zabaltzen hasi zen frankismotik zetorren diktaduraren hemenpeko astuntasunura pixkat bizkarretik kentzen hasi zen jendia eta zerbait esan nahian agenda horrean eta orduan bertsotan pixka bat ematen genuen nolako txispetxoren bat edo beste jendiak oso asko estimatzen zuen. Eta garai baten inork ezin imaginatuko bertsolaritza hain kaletar bihurtu zitekenik eta iraungo baldin bada, hori nahitezkoan, baserriagia hankaskola joan baiti gehiena zoritxarrez, eta orduan bertsolaritza kaletartze horretan bertso eskolari erantzi baldin mazaio ere zea hori, bertso eskola baino lehenago eman zen pausu honetzago, 70 izenuan garrantzitsua, kaletarraire konturazteko, bertsolariek zer gauz esaten dituzten. Bertsoaren eduki politikoa, hori bertsolaritza beti bere aldean izan du. Guk behar bada eta lopategik eta azpilak bereziki nire aurretik eta nire apaisan nintzenean ere, ez zitzaigun burutik pasa ere egiten, gai politikoak ez genituenik bertsotan sartu behar, horiek ziren bizi genituenak, horiek sentitzen genituen. Guk baganekin toki eskotara juten genienean, eramaten gintuztela, holako zerbait entzun nahi zutelako. Aurrean jendean nola estimatzen zuen holako zera, holako ikutuak garbi ikusten genuen eta
geuk ere sentitzen genuenez, giro ederrian joaten ziren gure saioak eta jenteak estimatu beti. Eta askotan, edozein tabernatan ez ginen horretan hasiko, baina plaza bat aurkitzen genuenean, guk geure mezua botatzeko aukera hori ez genuen propio horregatik bereziki egiten, baizik horixe ateratzen zitzaigulako. Baina politika bertsoaren tradizioan oso funtzian eta oso sakonean izan da betidanik. Eta gu gaztenak ginen orduan, da hor gebiltzanak eta pixkate lotzagabe semarrak eta arriskatu egiten genitan, da 3 multa izan genituen da. Gero horri erazten badiogu, arrasate aldien goikoleak eta egin zuten lanura berso eskola egin da bar. Handik atera joan, Sarasua anaiak eta Itzarzelaia eta Arantzazulo idi eta hola sail bat. Eta berso eskolaetan hasi joan lan egiten, nahiko serio. Ahalmeneko berso eskola sortu zen guraso batzuen ekimenez. 3 aita, bersozale elkartu ziren ikastolako beste ekintza, eskolaz kanpoko ekintzen artean, bersolaritza ere jartzeko ideiarekin. Irakasleak ziren Patxi Goikolea, Juanito Akixu eta Xanti Iparragirre. Nik esango nuke bakoitza bere rolarekin, ero bere eginkizunarekin, ezta? Eta gero Amuritzak kartzelan moan garai hartan, eta Amuritzak lan izugarri egin zian kartzelan, bere rima iztegi uro eta abar, eta horrek eman zuen berriz, 80ko hamarkada inguru horretan bultzada izugarria berso eskolei. Eta bai Patxiko ordurako Amurizaren berri eta Amurizaren lanaren berri transmititu zigun. Da pixka bat, bere lana ere nik uste hortik abiatu zala, ezta? Ni kartzelan gauza hon bat aurkitu nuen, denbora. Beste guztia etzen ona, baina denbora bai, eta denbora hori betetzeko bertsolaritza izan zen nire gairik handienetako bat. Orduan bertsolaritzari buruz banuen halako intuizio bat eta kasi ziurtasun bat ere bai, errima aldetik bertsolaritzak ez zuela hizkuntzak zezaken guztia baliatzen. Hori batetik. Bestetik ikusten nuen bertsolaritzari buruzko mito hori, berezko kontu hori izan behar zuela nahita ez metodoren bat, zerbait modu bat egon behar zuela irakasteko beste gauza eta arlo guztietan dagoen bezala. Orduan, materiala kartzelatik ekarri nuen, eta gero enuen besterik egin, jendeak eskatzen zidan lekuan, material horixe eman, eta gainera jendearen ekarpenez osatzen joan. Lehenago balda bezala, gaur belodromo zabala, ez da azaina makala. Nire agurrean entzun dozuen bezala, 86ko aldakuntzarik handiena, horrela behintzat biztozuena izan zen baldatik belodromora pasatzea. Orduan baldan pare bat 3.000 sartzen bat ziren, belodromoan 7.000, 8.000 sartu ziren. Orduan entzule aldetik izugarrizko gorakada izan zen. Entzule aldetik bakarrik ez, bertsolariek ere txapelketa hartan askoz parte handiagoa eta ugariagoa izan zen, gazteak asko agertu ziren, eta hori guztia etorri zen batez ere bertsolario geuk erabaki genuelako artean euskaltzaindiak antolatzen zituen txapelketak geuk antolatzea. Guk ordura arteko antolatzaileari, euskaltzaindiari eta euskaltzainei eta gurekin bildu zirenei ez genien beste munduko ezer eskatzen genien puntuazioa ikusteko, jakin nahi genuela nola eta ze puntuatzen zuten. Guk bertsozaleentzat eta publikoentzat kantatu nahi genuen, ez epaileentzat, eta hori zan pixka bat ikusi nahi genuena, ez. Gu orduan, ni bentsat Tolosako bertso eskolan nenbilen, Peñagarik anogen duen irakaslea, eta bagenuen horren ezin ulertu horien berri bagenuen egunkarien bitartez. Hala egun batean, etorri heldu zitzaigun bertsolarien deialdia. Bertsolari deitu zioten, nola baite bertso munduan bertso eskoletan, antolaketan, zebilen jendeari. Eta hala Tolosako bertso eskolatik ordezkaritza bialtzea erabaki izan, Loiolan konbokatu bilera batea. Eta hala heldu nintzen bertsozale orduan bertsolari elkarte izan zenen bilgunea.
Eta guk, bertsolo mundu honetan gabiltzala, Euskal Herri osoan hainbeste jende jator ezautzen ginoan bertso inguru mugitzen zena, eta bertsolaria beti zandianik geu alperra gaitu, baina lana nork egin lezaken antzemateko begi azkarra, alperra bat izate begi zorrotzekoa, eta gu bagen txekin Euskal Herrian zein jende mugitu ziteken gustora bertsolaritzari laguntzeko. Iñaki Murua alegia gabiletzeko bertsolariekin topatzea Samilen erromeriak konkretuki, korpus egunean, ekainan zan, eta eskaini nion nire burua esanaz, laguntzeko prest egongo nintzela, antolakuntzarako gaitasun, pentsatzen nuela, banuela, eta nahiz eta berso teknika eta bersolaritzari buruz hainbesteraino ez, prest neola laguntzeko. Handik gutxi, jaso nuen beren dei bat, esanaz, bilera, txapelketan preparatzeko bilera ziziela, Loiolan, Azpeitin, eta juteko, inbitauta neola. Ni orduan, berso munduari dagokionean, Hernaniko berso eskolan ari nintzen. Bersolari izan nahi zuten 8-10 urteko kuadrilatxo batekin, eta bai Imanol Lazkano gotxein zidan. Erantzuna berehalakoan eman nion eta baiezkoa oso prest nengoela nire aletxoa jartzeko. Naiz eta bagenekien erronka handi baten aurrean gaudela, utxetik abiatu behar gendulako, eta utxetik abiatzen zeranean dena egiteko dago. Baina bidean gogo, borondate eta ilusio handiko jenteakin topo egin gendun, eta gauzak iruditzen zaite kurioso xamar antolatu genitula azkenean. Hasieran nola ez puntua bazion, bildurrek bazien, baina, gero suertatu zen, arian, gauza forma hartzen hasi zala, sortu zirela baita ere persona batzuk nola bezateko liderazgo hartzeko kapazidea izan zutenako ahala, eta horrek ekarri zuen gorpuztea aurrenengo urratxua, txapelketa izan zena. 26 bukatu zen txapelketa izan zena. Txapelketa da bitarteko bat, bertsolaritza helburu. Bertsolaritza 86ko txapelketa ostean, ordura arte ezagutzen etzen olatu batek harrapatuta bezala, astindu bat emanda gelditu zen, bertsozale eta euskaldungoaren ahotan eta begietan eta bihotzetan geunden neurri batean. Eta antolaketa espektatiba guztiak apurtu zituenez belodromoko ekitaldiak, ondoren zer eta hor geunden galduta, nihilismo betean, goien zeru eberan lurre, nondik jo zer egin, borondate ikeragarria denok, baina ikuspegia eta etorkizuna usnatzeko gaitasuna berezikin nik esango nuke eta guztiekiko errespetoz Jon Sarasuak eta Koldo Tapiak. Hoiek ziren pixka bat etorkizunaren bisionario edo aurre ikusteko gaitasuna zutenak. Ni oso gaztian nintzen, garai hartan, 20 urte bete berri, igual unibertsitate mugimendutan hasi berri, eta nik zerbait gogoratzen baldin bat eta Koldorekin egindako bidaiak, Bilbotik Donostiara edo Bilbotik Zarautza, eta bidaia hortan hainbat gauza egosten ziala, ametsak, igual hasieran 2-3 personen artean kotxean hitz egindako ametsak, gero poliki-poliki bileretan eta urtean poderioz forma hartzen jongo zianak. Nik uste gaina nahiko harreman asimetrikoa zala, behar bada nire idea gazteekin, nire gazte ideiekin, eta Koldo berri izan garai hartarako bagaje bat eta ikuspegi landuago bat zeukan pertsona.
Prozesu hortan oso garrantzizkoak izan ziren Jesus Modua eta Laxaro Azkunen lankidetza, baina bati bat azpimarratuko nuke Jon Sarasuarekin Bilbotikan joan etorrian elkarrekin egin genituen hainbat eta hainbat ordutako eztabaidak. Niretzat sorpresa ikaragarria izan zen Jon ezagutzea, mutiko gazte bat kazetaritza ikasten ari zena, eta harek zuen zorroztasuna eta intuizioa gauzak ikusteko. Oso eztabaida mamitsuak, bi proiektu genituen mahai gainean. Bata zen proiektu bat nun proposatzen zen bertsolarien jarduna ordenatzea, bere jardun esan dezagun kakotxa artean profesionala pixka bat ordenatzea, plazan banaketa, ligak, irea asko ziren mota hortakoak, eta beste zen proiektu kulturala, ez? Bertsolaritza arda zuen proiektu kultural bat, ez noski guain dauzkan zehaztasunakin, baina oinarrian nik esango nuke orduan erabiltzen genituen helburuak edo nahiko hurbila diela oain dauzkagunakin. Oain igual inditugu konzeptualizatu, zehaztu, baina ez ginen oso urruti, oain itin ari gehan lanetik. Bertsolariok ezigabeko basauntza moduan ginen, bakoitza bere aldetik, oentxe jaialdi bateko gorabera kontatzen, oentxe bilera serio gaien sartuta bezala, nik uste dut bileretan ohituta zeudenak desesperatuta ertengo zutela eta gibeleko minez. Nahiko bitxiak zian, ez da bandik etzion elkarte kultura bat, edo bilerak antolatu eta gaitegi bat jarraitzeko kultura bat bertsolarien aldetik, ez da. Orduan goatzen naiz, batzuk esperientzia gehiago zutenak, koldo eta saiatzen ziala, formaltasun eta estrategia bide bat ematen, eta beste batzuk berriz, afaltzeko ordua baek eta guazen, nik uste poliki-poliki mamitzen juntzala, nolabait estrategia bat eta bide bat, eta hasiera nahiko kaotikoa izan zela. Esango nuke, orduan diseinatutako bizkarrezur ura dela gaur oraindikan bere vigentzia osoa edo egunekotasun osoa daukana, ezta? Gu ordura arteko erakunde maitatu bati eta beharrezko bati aurka bezala sortutako elkartea izanik, administrazioarentzat ere gaizki jaiotako ume bat bezala ginen, deserosoa, gure mezuak libreak zirelako eta direlako, eta edozeini ere kontuak eskatzeko ahobizar gutxi. Orduan horregatik ateak ireki baino itxita gehiago aurkitu ditugu. Goitik euririk ez dator baina, sustraiak ezen ditugu, sustraiak ezen ditugu. Laurogeita hamaikan elkarteak seguru aski ilusio gehiena izan duen urte haietan, bertsolari berri asko atera zirelako, Euskitze, Sarasua, Egaina eta abar, eta saio guztietan hainbeste jende etortzen euforiko urte haietan, sinistu ginoan ez zela izango arazori elkartea aurrera emateko, eta hain zuzen justu orduntxe etorre zitzaioan goitik Eusko Jaurlaritzatik agindu, proiektu batzutako dirua, nahiko ondo, eta diru horiek gastatu egin iskin, gero ohitu hori jarraiki, baina gero ez ziuten eman, peseta bat emateko peseta bat falta, ez ziuten bat ere eman. Horrek ekarri zian oztopo izugarria eta krisi izugarria ekarri zian elkartera. 80ko udazkenean hotzi egin dinduten elkartera, bertsozale elkartea zen elkarte batera, nik elkarte hori ez nuen ezagutzen, eta elkarrizketa bat izan nuen bertan, artxibo bat abian jarri nahi zutela eta bertsolaritzaren artxibo bat, eta ia proiektu bat egingo nuen.
elkartearen eskutik joango zen bertsolaritzaren artxiboa, deitzen geniona momentu horretan, baina ja artxiboa, baina zeo zer arinagoa nahi gendun eta horregaitik baita ere dokumentazio zentroraren kontzeptu hori. Hasieratik ja biltzen gendun guztia erabiltzeko idei horrekin, eta batez ere egunero sortzen zen hori biltzeko planteamendu bat egiteko. Ez atzera begira planteatuz, baizik aurrera begira planteatuz. Eta helburua ez da inoiz izan guztia biltzea, baizik errealidadea islatzen duen, errealidadearen ispilua den hori biltzea. Horregatik hasiera batean batzutan txok egiten gendun, ez modu txarrean, baina bai harritzen ziren batzuk, alegia, baina bertso saio honek ez dupena merezi edo bertso hau ez da ona edo adibide guztiak behar ditugu gero transmititzeko. Autonomia handia izan dugu lanerako, normalean dokumentazio zentroan planteatu izan diren lan lerroak onartu indira, eta hori ere lanerako errestasunak izan da, ezta? Egia da, ekonomikoki beti larri ibili garela, orain ja gutxio, baina egia da baita ere elkartea ekonomikoki oso larri egon den momentutan ere, aurre edo apustu egin dela dokumentazio zentroak aurrea jarraitzeko. Kaixo, ongi etorriak guztiak. Azkenik, Majo Kostata bada ere, hementxe gaude, hemen dago ETB-ren berso programa, hitzetik hortzera. Sortu zen 89an oker ez banago, eta bai elkarteak, bersozale elkarteak, garai hartan bersolari elkartea zana, bendik ere, urte batzuk edo bolara bat bazera makien olako eskaera bat egiten, izan ere batzuei eta elkartean oroar iruditzen zaigun nahiko lotsagarria zela euskerazko telebista bat eduki eta euskarazko telebista horrek ez egitea apostu euskal kulturan gauzarik nabarmenenetakoa zen bersolaritzaren inguruan, ez? Hasierako apostu epelaretatik hala ere pronostik guztien kontra eta nahiz eta programak hasiera mentzat telebista irizpideen arabera benetan nehargarria izan, jendeak bersoa entzuna izun eta funtzionatu zuen. Orduan, askotan gertatzen dena da, gauza merke xamar bat eta ondo funtzionatzen duna, orduan hortik beste muturrera joan ginen, ez? 89 izan zen alako boom handi bat, boom horretan telebistak ikusia dauka, baina nik uste hori baino importanteago dela koinziditu zula telebistaz ematen genuen berso klasea zala zale berriak egiteko modukoa, Andoni Egaña, Sarasua, Euskitze, Peña, Sebastian, eta bersoak egiteko beste modu bat eta beste zaletu berri batzuk egiteko moduko bersogintza zen. Nik uste telebistak bakarrik, lehengo estiloko bersolariak bakarrik izan bagenitu, ez zula sortuko olako boomik, ezta? Oso gaztetxo, ez da gini, 16 urterekin edo, eta gero handik, 18rekin edo, hasi nintzela Antiguoko batzar horretara joaten, Joserra Bilbaurekin askotan. Ze oroitzapen, bueno, niretzako zan mundu berri bat, 18 urteko gaztetxo batentzat plazan hasi berri, han, Jon, Koldo, Andoni, Joserra da jente honen eztabaidak entzutea, kultur politikari buruz berbetan eta niretzako kontzeptu barria ziren, esango nuke nahela piperrik ulertzen edo asko ez behintzatan gertatzen zan hartaz. Alde batetik ezik eta garai bat zan, baina beste alde batetik baita bazan egotea dan ulertu ezarren, zerbait egozten ebilen toki hartan, ez? Elkartearen sortze prozesu guztia bide beretikan joan zen. Administrazioarekin oso harreman txarretan. Eta 91an ordurako telebistako programak eta martxan zeudela, 91an iritsi zen nolabait jasanezinezko egoera batea. Telebistak bertsolaritza mugarik gabeko ustiapen prozesu batera eraman nahi zuen, administrazioak bere arregik, konkretuki bere baietza eman zigun, bere laguntza ere bai aurrera egiteko, gogoratzen naiz 1991ko otsailaren 2an Bilbon
nola bazkari bat egin genuen Arregik esan zigun 6 milioiko diru laguntza izango dezute urtero, baina profesionalizatu, heldu aurrera eta tira. Guggenheim etorri zen, danak hankazgora joan ziren, eta ondoren gauzak bihurritzen, eta administrazioak, bere administrazio baino gehiago alderdi politikoak herri honen erakundetze prozesuan gizarte mugimenduen kontra eukizuten jarrera berdina eukizuten Bersozale elkartearen kontra. Sekulako beldurra ematen zigun bersoa noiz nahi eta nola nahi jartzea telebistan, ez? Neurri batean eta ordura arte guk eske ibili ginen eta orain gertatu zen gauza paradogiko xamarra eta izan zen guk azkenean freno bat eskatu genduen eta eskatu genduen estilo liburu bat esateko bersoa neurrian errepikatu ere ez beti eta horrelako gauzak, ez? Elkartearentzat krisi garaiak ziren eta elkartearentzat oso erabaki zaila zen, diru iturri ona zelako, baina azkenean gure irizpideen arabera behintzat hori etzan bersolaritzaren adartxo bat galtzea, hori enborreko kontua zen, eta hor amore eman ezkeo luzarora kaltea handia izango zela. Eta, eztabaida askoren ondoren, erabaki genduen bolara baten bersoik ez dela emango. Nahiago genduen hori, bersoa noiz nahi eta nola nahi ematea baino, ez. Adierazpen askatasunak nola ez daukan mugarik. Gu Debaldeko festa hartara joan ginen egia esan dan aurretik prestatuta. Gauza diren moduen esan da, ez? Zerbait egiteko asmoarekin, eta gero behar bat zerbait baino gehiago gertatu zen, ez? Edo zelan belitzake justua izango esatea, ondotik etorri zan dana programa hartan gertatutako batik izan zanik, ez? Nik uste dut gube bai zerbait egitera joan ginela, ja giroa gaiztotuta goelako, telebista sozelan instituzioek orokorrean neukien jarrera batekin ebilen ja aspaldi luzean, eta seguru asko gure ekintzatxo hori aitzaki bat izan zen eta edalontziarek gainezka egiteko beharreban tanta baino ez. Ordurako elkarteak erabaki hartua zeukan administrazioak nahi zuen bidetik ez joatea. Besteak beste, estatutuak jarri genituen printzipio nagusietako bat zen kultura elkartea izatea, administrazioarekin elkarlanean, baina gure autonomiatik bilatzen genuen administrazioarekin. Eta administrazioa bilatzen zuena zen bere morroi izatea, bere sareko pieza bat gehiago izatea. Eta guk eskatzen genuena zen gurea autoantolatutako mugimendu bat zela. Ez zela administrazioaren adar bat. Eta hor, konponezin horrek eraman zuen puskak eta sakonekora. Jesus Tanatxi, Michel Mariaxun, zerrenda luze betean, burutik kenduz jarri nahi nuke, zuen eskuen artean, lanean ari zeratelako, Bertsozale elkartean, Bertsozale elkartean. Eta 17ko finaleko azken agurra, txapelaren eskaintza, Bertsozale elkarteko langileei egitea, gauza logikoa zen niretzat. Elkartea garai zailetatik eta erabaki sendoetatik zetorren, eta erabaki sendoen horiek hemen hartu genitun. Azpeitiko Ainotan, 85ean da 16ean egindako 2-3 bileratan, bilera zabal xamarrak, nun zuzendaritzako jendeaz gain, beste jende mota bat ere bazegoen. Garrantzitsua izan zen garai hartan hemen hartutako erabakiak aurrera eramatea.
Niretzako Añotan kontua zen zabaldu eta erabaki dezagun. Erabakitzeko gure jokalekua zein dan. Zertan nahian, hori erabakitzeko. Krisiari adarretatik heldu eta aurrea egitea gure proiektuakin, ezta? Geure nolabait autonomia bere gain horren proiektuakin eta kostuak asumituz. Garai zailak izan zituen elkarteak, administrazioarekin tupustaldi batzuk izan genituen, 1911an, baina gerora ere bai, 1914an, Euskal Telebistarekin harremana eten genuenean ere, zailtasunetan aurkitu ginen, hasi ginen pentsatzen elkartea bere gaina izan zitekeen ekonomikoki, eta batez ere hasi ginen pentsatzen elkartearen zabalkundea bide honetik zijoan, ala laburtu egin behar zen, edo ekin egin behar zitzaion, eta abar. Orduan, egoera hortan, eta diru bila, eta abar, zu bazoaz bidea egiten, azea kontratazioak egiten, baina ez dagoazu astirik eta modurik eta egokierarik gehatu eta aurrera behiratzeko, gu zertakoa igea, ez da? Hori, galdera hori egiteko. Eta nik uste Añota hori dela, ez? Aurrikusten genituen zutabeak finkatzea erabaki zen, alegia, garrantzia ematea transmisioari, garrantzia ematea zabalkundeari, garrantzia ematea hasi berria zen ikerkuntza asmoari, garrantzia ematea komunikazioari ere bai, eta hemen erabaki zen, adibidez, Xenpelar Dokumentazio Zentroa, ez zela apustu zoro bat, gure apustu estrategiko bat baizik, eta aurrera egin behar genuela. Hasieran bertsotan hasi berritan elkartera eta bertsolarien artea hurbilpen hori nik bizitzen nuen pixka bat gozamenetik, baina gozamena esan nahi dut erabakiekiko eta irizpideekiko eta arduraiken nuen sentitzen eta azkenean gehiago zen talde hortan egon, disfrutatu, jendea entzun, ikasi, ikusi, eta pixka bat, ardura gutxi izate hortatik gozatzen dituen gogoeta haiek, bilera haiek, eta otordu haiek, eta pixka bat sartu berriz eran leku liluragarri bat bezala, ez? Etorkizuna antolatu zen bezala antolatzeak, transmisio lanak, sustapenak, betiko jaialdi horiek, txapelketa desberdinak eta erakargarri gertatu ziren bertsozaleentzat, baina baita bertsolari edo bertsotan aritu nahi zuen eta bertso eskoletatik zetorren jende berri horrentzat. Ate bat edo leiho bat irikitzea bezala zen eta beren lana eta aportazioa egiteaz gain, berentzako etorkizuna eraikitzeko modu bat ere bazan. Niretzako Araban behintzat bertso eskola eta elkartea bat ziren, ez? Umetan bertso eskolan ibili nintzen eta bakarrenetakoa nintzen, umerik ez zegoen. Eta 18 urtekin baneukan halako impulso, barruko impulso bat bertso eskolak sortzeko eta klaseak emateko handa hemen. Eta hortarako tresna Araban elkartea zen. Eta orduan bertso eskolak sortu eta elkartean parte hartu biak bat izan ziren niretzat. Guretzat garbi dago, ez da hemen biltze ginenean hala zen. Maila, kuadernoa eta boligrafoa garrantzitsuak zirela, baina maila berean ziren garrantzitsu maila, platera eta tenedorea. Alegia, guk mahai inguruan eta lagun artean asko hitz egin dugu elkarteari buruz, eta elkartetik irten eta ondorengo egonaldi eta lagun arte une horiek nik uste dut indarra eman diotela gero proiektu kulturalari. Epaile eta ibili ginenak eta antolatzaileen kontrako futbol partidu ondorenen xapre edo bakarren bat beti izaten duen soinu eta panderokin. Ondik apai, Futbolean ere hasi ginen 86an eta urten bordoska bat egin genuen, zein baino zein baldarrago, baina harremanak lan zen. Kazetari, bersolari, bersozale, sukaldari, zerbaitek biltzen gintuen eta han aritzen ginen Antzuolan. Badirudi axaleko kontua dela, baina nik uste dut azken batean gauza horiek asko batzen dituztela kolektiboak. Añoetako gogoetan ateratako 3 ondorio nagusiak. Bata, elkartea
hil edo bizi zegoen garaian, erabakitzen da elkartearekin aurre egitea, bazkide kanpaina bat egitea, plan ekonomiko berezi bat egitea, eta bar. Bigarren puntu bat, planteatzen da, elkarteak aurrera jarraitu behar du, eta batez ere jarraitu behar du, gerora ikerketa bidea edo Xenpelar dokumentazio zentro bezala ezagutu dugun dokumentazio bilketaren lanketa. Eta hirugarrenez esan zen, horiek guztiak egingo ditugu eta gainera bertsolaritza euskeratik nazioarteratu egingo dugu. Eta behar bada, nazioarteko esparrua ez dela guretzat funtsezkoa, baina lare intuitzen gendun nazioarteko esparruan batetik funtzio bat bete genezakela. Eta bestetik, hor zertzegoen ikusi nahi gendula, azkenean gure kulturbide hau kantu improvisatua dalako, eta, nolabait esan da, genero unibertsal badalako, beste kulturetan ere eman izan dena eta ematen dena. Eta gu genero horren, adierazpide euskalduna gea, eta hor bagenuelako zer ikasi, eta baita zer erakutsi ere, eta intuitzen genuelako horixe, ezta, behar bada elkarteak jazeukan proiektuarekin eta bidearekin nazioarteko plazan ere bageneukala zer esana eta zer konpartitua. Y lo que somos es una historia de poesía cantada al viento, un colectivo, un movimiento dando servicio a una memoria, a un pueblo viejo de poca gloria, pero de una larga experiencia. Improvisamos con la conciencia de abrir espacio a nuestra suerte en escenario de vida y muerte. Nik uste bertsolaritza jakintza bideetan txertatzea, ez? Jakintza hau da dokumentazio zentroa, unibertsitatean, ikerketan, nahiko proiektuaren hasieratik datorrela, ez da? 86, 7, 8ko garai hartatik, baina behar bada 2000 urtetik aurrera lertzen dela edo garatzen dela aro hori, ez da? Batetik nazioartera zabaltzearekin, nazioarteko jardunaldiak antolatzeko idea horrekin, eta bai, ikerketa unibertsitate mailan eta gauza gehiago egitearekin. 88an egon ginen Kanarietan, 88an, han ikusi genduen improvisazioa espainolez edo, espainolez, katalanez, egiten dan, gallegoz egiten dan improvisazio hori. Yo sé de que ahora hay un día que es mundial del payador. Eta, pixkanaka hasi ginen ikusten gure intuizioa konfrontatzen beste errealitate batzukin, ez? Eta egia esan, beste errealitateak ikusten dituzunean, beti da jakingarria ikustea beste munduan zer daun, eta bestearekiko kontrastean zurea hobeto ulertzen duzu. Garren urtean, bukaeran, argitaratu gendun liburua. Nola lortu gendun, behar dan bezala esplikatzea zer dan bertsolaritza, lortu gendun uste ez genduena eta da munduan dagoen ahozkotasunari buruzko aldizkaririk importantenean monografiko bat bertsolaritza egitea. Egia esan, mundu mailako panoraman ez da harritzekoa, ondo esplikatzen bali mazio jendeari bertsolaritza zer dan, ze improvisazio grado daun, ze testu maila bikaina lortu duten bertsolariak eta batez ere gizartean zer nolako garrantzia hartzea lortu duen bertsolaritzak, ez dago munduan honen pareko ezer. Importantea da, batetik, garai hortan administrazioarekin harremanak gutxi gehiago normalizatuak daudelako, ez guztiz, baina gutxi gehiago bai, eta 2003an ematen dena da aurrera pauso kualitatibo bat. Batetik, demostratzen du elkarteak gai dela nazioarte mailan kolokatu eta maila hortako ekintza bat antolatzeko, baduela prestigioa nazioartera begira bere proiektu bat presentatzeko. You hear about Bertsolari, but this is Bertsol sound system. Aurrera Simba.
John Myers, I am so proud to be here this evening. Horrek beste ate asko ireki zituen ondoren gaur egun arte bertsolaritzak bizi dituenak. Gure proiektuak 25 urte betetze ditu, ez? Eta urte horietan besteak beste elkartearen eraginez gauzak asko aldatu dira, ez? Pentsa, orain dela 25-30 urte bertsolari jaio behar zan. Eta gaur egun bersotan ikasten da, ez? Amurizak begiak ireki zizkigun, baina beste ate asko ireki behar izan dugu, beste ikasgela mordo baten ateak ireki ditugu, eta gaur egun ikasturte bakoitzan 17.000 aurrek lantzen dute elkartearen bidez bertsolaritza. Zenbait herrialdetan ezinbestekoa izan da elkartearen presentzia bertso-eskolak sortzerako orduan. Etzen egongo bertso-eskolarik, elkarterik izan ez balitz. Eta gaur egun bertso-eskola mordo badaude. Bai Araban, bai Nafarroan da bai iparraldean bereziki, baina baita Bizkaian da Gipuzkoako zenbait lekutan ere. Bertso-eskolak niretzako egoera, klima, giro, lagun arte magikoa sortzen du, ez? Eta astean ordu bete gutxi xamar da, eta nik uste dut deskubrimentu handia izan dela azkenengo 10-15 urtetan, bai berso barnetegiak eta bai berso udalekuak. Deskubrimentu handia izan dira. Niretzako aisialdia, oinarrizkoa den zutabe honi falta zitzaion erpina da, eta erpin horrek zikloa osatzen du. Bai eskolan, bai berso eskolan eta bai gure denbora librean ere bertsolaritza aukera paregabe bezala eskaintzen duelako. 85ean, inguru hortan behintzat egin bertsolari gaztien topaketa bat, uste elkarteak desente bultzatuta Hondarribin, eta hor gazte desente bildu ginen, eta nik uste hortik erreskatatu gintula bertsozale elkarteak zenbait gazte, ez? Eta igual, nez seguru gogoratzen, baina imaginatzen dut dei bat edo izango zela lantalden baten parte hartzeko. Eta, bueno, urte bete doin hon Gipuzkoako elkartea, baina seituan bertsozale elkarteko ikerkuntza taldean hasi nintzen. Ikerkuntza da, nire ustez, betidanik egin izan duguna. Saio batetik irten eta nik propio eraman dudan kapritxozko gai honekin ez dugu ezer egin, eta hau betegarri eraman detan egin ondo eta zergatik galako hangoitik kantatu dugunean ez dugu lortu jendea berotzerik, galdera horiek dira hau da. Ikerkuntza azken batean, bertsolaritzari dagokionez, bertsolagintzari dagokionez da, saiatzea ulertzen zein diren zuri hainbeste gustatzen zaizun arte horren benetako klabeak, barne klabeak. Hori egiten ez badezu, eta ez dira axaleko kontuak, beti izaten dira uste baino sakonagoko kontuak, hori egiten ez badezu, zuk ez badakizu, ez badezu esfuerzo hori ikerketa klase horretako esfuerzo ez badezu egiten, gero alperri da zure ezjakintasuna inglesez jartzea. Esan nahi dut, ezjakintasuna inglesez jarrita da inglesezko ezjakintasuna. Gehiago luzitzen du, baina igual inutila da, ez? Alperrikakoa da. Azken finean ikerketa da galderak egiteko olako joera bat, ez? Eta pentsa bertsolaritza sorkuntzazko lan bat izanik, galderak sortzaileek beren buruari egin beharra dakate, nola hobetu, nola aldatu, zer aldatu, eta pixkat ikerketak egiten duena nik uste dela, igual banakako jakintza hori edo pixkat konpartitzeko aukera eman, ez? Azken finean Amurizak berak dakiena, espaldin bazun, liburu formatuan argitaratu, beak bakarrik jakingo zuen errimategi buruzko hori dana, edo bertsotan ikasteko teknika bat bazeola, edo Juanito Derronsorok doinuak ez bazitun pilatu, ezingo zen konpartitu orduan. Ikuste ikerkuntza dela izugarrizko aukera, bakoitzaren jakintza eta bakoitzak bere burua egindako galderak eta emandako erantzunak konpartitzeko. Eta orduan azkartu egiten dela denon makinaria, elkarrekin pauso handiagoak ematen ditugula. Bertsolaritza ez da lore bat, lorontzi baten, baizik sistema ekologiko baten, eta bertsozale elkarteak berak nekez hartu dezake horren ardura. Eta horrela kontestu horretan ulertu behar da mintzola sortzeko egitasmoa, ez? Mintzola da pixkat, bertsozale elkartea eta batez ere senpelarrenetik egindako eta ikertaldea eta hori dena egindako lanari batetik segida eman eta bestetik lan hori kontestu zabalago baten jarri Euskal Herriko Unibertsitateekin eta bar.
abiatu da, eta ez dakigu sortu zen helburu horiek lortzeko haina kemen izango duen, baina hori nik uste dut oraindik hori esateko goiz xamar dela. Hau ez da buma, ez fama, baizik urteetan barna ondo egindako lana. Azken urtetan, azken txapelketak gero eta dimensio handiagoa hartu dute, hartzen nahi dira. Elkarteak ere gero eta errekonozimentu handiagoa, leku handiagoa euskal kulturgintzan, erreferentzialtasun handiagoa. Eta hori dena ez da doakoa, aspalditik eta urtetan landutako bide baten emaitza da. Eta badirudi, euskal kulturgintza nahi ohituta gaude beti ezintasunetik eta prekariadetik lan egiten, badirudi arrakasta pixka bat edukitzen ari den edozer mugimenturi errezeloz begiratzen zaiola edo begiratzeko arriskua dagoela, ez. Nik uste dut bertsolaritzak gaur egun eta bertsozale elkartea oso momentu eder eta interesgarri baten dagoela. Momentu eder horrek bere arriskuak ere baditula. Generazio aldaketa bat gertatu da, bai bertsogintzan eta bai elkartean bertan, eta orain asmatu behar dugu gure dimensio berri hortan eta gure garai berri hauei aurre egiten orain arte bezala irizpide garbiekin eta orain arte bezala helburuak garbi izan da, ez. Txapelketak guztik markatzute ziklo bat nolabait esateko elkartean, eta 2005koak bereziki markatu zuen, ez. Izan zianan erabaki batzuk, adibidez, belodromotik bekera saltoi egitea, gero arrakastatsu izan zen oso txapelketa, bai bertsogintza, bai bertsolaritza aldetik, eta elkartean erabaki izan oso momentu egokia zala, etorkizuna begirako ildo estrategikoa markatuko zituen gogoeta sakon bat egiteko, ez. Eta 2005an urrengo urtean, 2006an Zarautzen egin zen gogoeta estrategiko hori 100 gehiago bazkilen artean, eta hor zehaztu ziren, elkarteantzat garrantzitsua dian 3 ardatzetan, ez. Transmisioa, sustapena eta ikerkuntza, ez. Bakoitzean zen norabide hartu erabaki izan, eta bakoitza sendotzia erabaki izan. Bertsozale elkartera sartu nintzen dokumentalista modure, holan ikusi nahan oferta, eta bertsozale izan barik sartu nintzen. Eta euskaria gaitxik. Flipa hoi neban, 10 urte daroidaz, bertsozaletu einaz, ez naz puntarengo bertsozali, baina bai bertsozaletu, eta euskalgintzari buruz asko ikasi dut. Orduan, elkarteaz lotura ikargarrez egin jot, dokumentalista izetetik, ez? Azkenean elkarte honen proiektuaren muina transmisio proiektu bat da, gure lana bertsolaritza belaunaldiz belaunaldi transmititzea delako. Aldatu dena ikuspegia da, baina beti ere lan horren ondorioz, eta aldatu eta garatu egin da. Lehenago aurrak ikusten genitun bakarrik, transmisioari lotuta, eta orain uhartu gara, helduak ere transmisioari lotuta daudela, eta hori da helburua. Herri guztitan bertsolaritza bizi berritzea, eta dagoen horietan mantentzea, osasuntsu mantentzea. Bertsozale elkarteak sortu ebanien Senpelar Dokumentazio Zentrue, lortu eban baliabide gitxi-gitxiaz bilketa sistema oso bat eratzie, eta lan ikaragarrez egin zen. Gaur egun daukeun, dokumentalista modure daukeun lana, da baliabide gehiagoaz, modu digitalien gizarteratzie eta aukerak emotie bai nazioarte mailan bertsolaritzaren ondarie horitzeko, ezagutzeko, eta horretan gabiz. 6 elkarte ari gera gaur egunean bertsolaritzaren proiektu bateratua garatzen, ez? Hala deitzen digu proiektu bateratua, 6 gaudelako Euskal Herriko Bertsozale Elkartea, Arabakoa, Bizkaikoa, Gipuzkoakoa, Nafarroakoa eta iparraldeko 3 probintzietako bertsolarien lagunak elkartea, ez? Harro esan dezakegu, proiektu bat egiten dugula, eta gero oso ondo islatzen dela proiektu hortan herrialde bakoitzaren berezitasuna. Aipagarria da aldaketa eta zabalkunde handio izan arren, elkarteko baloriak edo filosofia oso ondo asimilatu ditula lantalde berriak, ez? Oso ondo transmititu dela, ez? Militantzioi, proiektu zabal baten parte izate hoi, eta horrek ekarri du
sendotasun bat elkartea baita ere, eta alde hortatik izan daiteke elkartea sendo daola. Bueno, bertsolaritzaren bisipenak nun zauzenetik behiratuta oso ezberdine dire, eta elkartien bardine. Dokumentazio aldetik guk ikusten duen elkartien edo elkarte kultural honetan lan inge, da dinamismo ikaragarriz daule. Jente gaztie dau itzalien, ideak datoz etengabe, eta hori dan hori, bai bilketa aldetik edo bai gizarteratze aldetik, iarri itzen da gure lanien. Beste artxiboekin edo bibliotekekin alderatuz. Lan asko dau, bizi-bizize da, eta interesantia. Bestetik, kezka bat ere sortzen du, lantalde handiagoa izateak, baliabide ekonomiko gehiago eskatzen ditu, kudeak eta arazoak ere gero eta gehiago dira, eta horrek ekarri dezake nolabait elkarte batek behar duen askatasuna edo erabaki hartzeko mugatuago izatea, dependentzi ekonomiko handiagoa dulako, edo kudeak eta arazoiek berak itxotzen dutelako, ez? Baina, momentuz behintzat ondo asmatu da hori kudeatzen eta alde positiboakin gelditzen gara, elkartean sendotasunakin, proiektuak egunero berriak sortzen nahi dira, hildo guztitan, eta oso ondo uztartzen gaine elkarrekin. Une hauetan nik esango nuke elkartea dagoela sekulako lan erritmoaren menpe eta gurpil handi batean sartuta, pentsatzeko asti gutxiegirekin eta hori konpondu beharko litzateke ez. Baina batetik soldatapeko edo soldata jasotzen duen jende mordo bat sekula baino gehiago lanean, nola hezkuntza arautukoak ala elkarteko egiturakoak, eta borondatezko lanea datozenak ere jende pila izugarria. Nik uste gerora behi da hori dela mimatu beharrekoa. Bi oreka, bat borondatezko lanea datorrena eta soldata baten truke datorrenaren artekoa, eta horiek ere borondatezko lanea etortzen direla kontuan izan da, eta bestea sortzailea eta bertsozalearen arteko oreka. Nik uste bertsoa komunikatzeko formula simple badala, oso geruza ezberdinetan adierazten dana. Hasi geruza informalenetik, kuadrilan gozatzeko bideo bat izatetik, txapelketa baten geruzarik formalenaraino. Nik bertsolaritzaren etorkizuna irudikatzen dut, geruza desberdin horietan bertsoa funtzionatzen. Goitik hasten baldin bagea, eliteko bertsogintza bat, edabideak, eskolak eta bar. Baina bereziki iruditzen zait geruzarik popularrena edo geruzarik herrikoena eta taldekoena izango dela etorkizuneko bertsogintza osasuntsu baten giltzarri. Hori dela oinarria eta horrek elikatzen dula gero nazio mailako bertsogintza ez. Iruditzen zait horretara goazela eta horretara jo behar dugula. Tokian tokiko mugimendu bezala bertso mugimendu hau artikulatzetik, alde batetik bertsogintzan, bertsolarien zeregin moduan, eta bestetik mugimendu zabalago bezala bertsoa zainduko duen gizarte erakunde batekin, bertsozale elkartea ardatz dela. Nik uste bertsozale elkarteak harrigarri asmatu zuela bere garaian etorkizuneko hildoak ondo markatzen. Eta harrigarrizko perspektiba izan zutela lan hori egin zuen jendeak. Eta bertsogintzaren eta bertsozale elkartearen azertu nagusiena bere buruarengan sinistea izan dela. Eta bere jardun hortan sinistea. Tendentzien gainetik, independente izatea, erakundeekiko, alderdi politikoekiko, joera sozialekiko, eta artistikoki ere bere jardunean sinistu dutela bertsolariek, eta ez dutela konplejurik izan garaikide izateko eta tradizionalizateko era berean erroak sendo izan dituztela eta burua zabal, ez?